Aintzinean, neguko solstizioa ospatzen zen gauean, guk gaur egun Euskal Herri osoan Olentzeroren etorrera ospatzen dugu. Eta Burlatan ere, Olentzerorekin egoteko parada izanen dugu. Bagoaz, etorri diren lagunekin mintzatzera. Burlatan telebistak egundoko esklusiba lortu dugu. Gaur eta hemen, Olentzero jauna aurkitu dugu. Olentzero, zure lana hasi baino lehen, galderatxo bat, ze mezu daukazu Burlatako euskaldunentzat? Bueno, nire uste jarraitzen zaudeten euskararen alde eta adibidez, bueno, pues, euskararen kultura zabaltzen jarraitu behar dugu, bai. Eta, bueno, eta datorren urtean, gaur, gaurko gauan, pues a ver, ez zeudenak ekartzen dugu. Ia, gurekin daude. Vale, gurekin daude. Oso ongi, eskerrik asko, egin ongi zure lana eta musu bat marido mundirentzat. Agur. Eskerrik asko. Oso ongi. Hemen gaude Burlatako gaztetxoekin. Zuek zer eskatu diozue Olentzerori? Patinete bat. Patinete bat? Eskubaloiko zapatila bat. Oso ongi. Eta zuen ustez, nori ekarriko dio ikatza? Nire nahiari. Zure nahiari? Merezi du zure ustez? Bai, ikusiko dugu ba. Eta zuk nori ustez? Ez dakit. Ez dakizu. Oso ongi, eskerrik asko bat. Kaixo, neskat, zuek zer eskatu diozue Olentzerori? Ni txirrindularen zako ikasko da. Oso ongi. Ni arropa. Zuk arropa, oso ongi. Gauza praktikoak, Bai, eta ni maioku bat. Oso ongi. Eta zuen ustez, nori ekarriko dio ikatza? Olentzero. Nire aizpari. Bai. Nire txeko indore. Zure txeko nori. Denak oso ongi portatu zarete. Eta ez duzu emerezik. Oso ongi, eskerrik asko. Kaixo, eta zuek zer eskatu diozue Olentzerori? Eskatu gauza gutxi. Txikientzat gauza asko, baina besteentzat maitasun handia guztientzat. Hori da behar duguna, ez da? Bai, behar da. Oso ongi, eta ikatza nori ekarriko diola? Batez ere, ez dakit, egoera edo politikoentzat ikatza handia, bai. Ikatza? Ikatza asko, bai. Oso ongi. Mila esker da. Ez horregatik, Kaixo, eta zuek zer eskatu diozue Olentzerori? Hola materiala ez errez. Lana, egin bat, ez? Langabezi asko dagolako. Gero... Ni aurten ez diot ezer eskatu egia esan. Berak nahi duena, berak aukeratzen duena, baino, bueno, hemen Euskal Herrian gauza onak ekartzea eta hori, materiala portatzen garen ez dela dena merezi dugu. Hori da. Eta zuen ustez, nori ekarriko dio ikatza? Bueno, pues Nafar gobernuan lan asko dauka, parlamentuan eta, bueno, pues egia esan aurten gaizki egin dituzte gauza horiek, Naia bete daitezela ba. Eskerrik asko. Kaixo, Gabon, eta zuek zer eskatu diozue Olentzerori? Eskatu dio sorpresa, baloi futbolskoa bat, eta walkie-talkieak. Bai, oso ongi, eta ongi portatu zaren ez ekarriko dizu ez da, bai. Eta zuen ustez nori ekarriko dio ikatza Olentzero? Ez dakit. Ez dakit. Aitaren ustez, aitatxori... Inori. Oso ongi. Eta aitatxori zer ekarriko dio? Olentzero. Kolonia edo zer? Kolonia. Kolonia eta zer gehiago?
zer gehiago. Baina ongi portatu daitatxo? Bai, ere. Orduan zerbait ekarriko dio. Baietz. Baietz. Claro. Vale, eskerrik asko ongi Vale, pasa, zorregatik berdin, Venga, agur. Vale, agur. Kaixo, eta zuk zer eskatu diozu olentzerori? Betiko osasuna eta askatasuna. Hori da. Oso ongi, eta zure ustez nori ekarriko dio ikatza aurten? Nori ekarriko dio edo nori gustatuko litzaidake ikatzea. zuke, Ni eskatuko nuke ikatza Nafar gobernurako eta eramaten duen politika da. Segurazki bate baino gehiago eskatu duenez, Bai, abera suertu dugun eta ekatzen dira behintzat hori, abera konturatzen diren zer egiten ari diren eta behintzat aldatzen. Ongi, eskerrik asko bat. Zorregatik, Venga, ongi pasa. venga. Agur. Kaixo, eta zuek zer eskatu diozue olentzerori? Ea, Aner, zer eskatu dio? Anerrek zer eskatu dio? Panpina eta zer gehiago? Eta zehazka, ba. Eta txerritxoak, bai edo ez? Bai, eta amatxorentzat? Amatxorentzat zer? Liburu bat, bai? Eta zer gehiago? Bueno, Eta zuen ustez nori ekarriko dio ikatza aurten olentzero? oso banatua gongo litzateke. Ni politiko askori ekarriko nireke. Batez ere Nafarroako gobernuan ditugun askori, gure ekonomiak itotzen ari direnak, eta gure egoera lanean, eta baita eskoletan, eta baita osasun etxeetan ere, oztopatzen ari direnak, eta gainera, nire ustez, horiek ikatza, baina izugarri handia garbi duteke. Oso ongi, bai, ia betetzen diren zure nahiak ere, eta ongi pasa bat. Vale, Martinari batez ere. Hori da. Ale, agur, arte. Bueno, lagunak ikusi duzue, giro bikaina daukagula gaur hemen Burlatan. Gu ere bagoaz pote bat hartzera eta jaian murgilitzera. Ongi pasa.